Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Bat gehiago familian. Almendian uda da orain. Gaur egunero bezala, Heidi mendiko belardietara igo da Pellorekin eta Auns taldearekin batera. Pello, bizkor! Banoa! Mendiko bizimodua egokia da neskatilarentzat. Ez duk uste, Lambro? Ibai egoskorrai. Begira, Pello, odei horrek hauntz itxura du. Ara, orain Lambroren itxura du. Aizu, Heidi, bazkalduko dugu. Orain txiritsi garatan. Hau da, usain gozoa. Tripontzia, oso goiz da. Elurtxo, lore politak zatoz! Heidi, harrapatu txanoa! Zure aldera doa! Goazen, Heidi, goazen aterpe bila, bizkor! Ez dugu oraindik bazkalduta. Baina ekaitza dator. Zer dator? Ekaitza datorrela, ekaitza! Zer da ekaitza? Urruti dago? Gero eta gertuago. Baietz uste dut! Goazen! Arraio pola! Hasi du euria!
Pello dago Heidirekin, ez dut zertan kezkatu, ondo zainduko du. Heidi! Bizkor! Fresko nago! Tira, mugi oztu egingo zara bestela. Begira, han dugu aterpea. Goxo egongo gara. Tximistak baino bizkorrago gara, ez gaituzte harrapatu! Heidi! Bello! Hotzak zaude? Oraini. Lasai tximistek ez gaituzte harrapatuko eta ez gara bustiko. Seguru zaude? Bai horixe. Beste bat! Abentura guztiz berria izan da Heidirentzat. Lehen aldiz ikusi du ze beldurgarriak diren naturaren aldaketak, eta eguraldiak mendian bat-batean egiten duela okerrera konturatu da. Atertu du, Heidi! Eguzkia agertzen ari da. Hau isiltasuna. Zer da hori? Zer? Txio-txioa. Txori bat? Oh? Han entzuten da. Zer duzu, pello txoritxo bat! Bustita dago. Ekaitzak botako zuen. Jateko modukoa dago. Ez ukitu! Arraio pola. Goazen etxera orain. Ez goazala? Atertu du eta hauntzek ez dute joan nahiko. Bakarrik joango naiz. Zergatik? Jaten eman behar diodalako. Oso txikia da eta ez du indarrik hile egingo da. Ez da hilko. Ez da biziko. Biziko da! Bakarrik joango naiz etxera. Heidi! Elurtxo, goizegi da etxera joateko! Elurtxo! Arraio pola. Aitona! Euriak harrapatu zaituzte, ezta? Begira zeurkitu dudan mendian.
Zer da? Trumboiek ikaratu zaituzte? Begira zer den. Ara, tarinkumea da. Lurrean botata zegoen blai gaixoa. Ta ze egin behar duzu tarintxoarekin? Zaindu egingo dut. Ez duzu jango entzun lan, bro! Aitona, utziko didazu zaintzen? Hemen, etxean? Bai, hemen, txendatuko alda. Utzi dazu ikusten. Oso patxaldago gaixoa. Salbatuko da, ez da? Penago seguru. Salbatuko da! Goseak amorratzen dago gaixoa. Zer mango dio jateko? Ba, txoriek zomorro biziak eta haziak jaten dituzte batez ere. Zamorro bilanoa! Etxetxo bat behar du! Utziko didazu hau? Bai, jakina. Belar pixka batekin beteko dut oraintxe bertan nator. Txora eginda txoriarekin. Tori. Jantzazu. Elurtxo, ez alda polita. Elurtxo! Esan didazu ez zela biziko, baina begira ze ondo dagoen. Arraio pola, baina bihar hilko da, behar bada. Gezurra, txoritxoa, ez da hilko. Aitona, ez da hilko, ez da? Bai, zera, ze esan dizu ba, Pelok? Pelok esan dit txoritxoa bihar hilko dela. Pello, ez esan txorakeriarik eta hoa lasterka etxera. Nik ez dut ezer esan, bihar arte, agur! Txori ziztrin hori besterik ez du buruan, tuntun horrek. Pello, leher eginda zaudela ematen du. Aztu baino lehen, zer moduz dago neska txikia? Pozitago? Bai, oso pozik gainera. Eta esaikuzu, Pello, behar bezala jaten aldu. Bai, Andrea. Esaidatuz zer egiten duen. Gaur txoritxo bat jaso du menditik. Txoritxo bat? Bihar kontatuko dizut, agur! Pello! Ez du aurgaxoa zitzegin nahi non bai. Ez dirudi aurgaixoa oso zoriontsu bizi denik. Zer duzu, Heidi? Bizirik dago, ez da hil, bizirik dago! Bozten naiz. Txio kari dago, zeak dagoelako, zitzare batzuk ekarriko dizkiot. Pello! Pello, txoritxoa ez da hil. Eta niri zer? Begira! Zizareak! Ba!
Gaur mendira igotzeko beste bide bat erakutsiko dizut. Gaur ezin nahi zurekin joan. Zergatik ez? Ezin dudalako pitxin bakarrik utzi. Pitxin? Txoritxoa da. Izen hori jarri diot. Eta izu polita iruditzen. Polita, haze izen barregarria. Gustazu txoriten telori etxean, eta goazen mendira. Ez, Pello, enaiz joango. Egizu ba nahi duzuna. Elurtxo! Ai, barkatu Elurtxo. Zoaz Pellorekin. Elurtxo! Jo egingo zaitu. Pello haserretu eginda Heidirekin. Izan ere Heidik pitxin besterik ez du buruan, bere lagun berria. Gozaria eman behar diot pitxini. Ze, goxoa dago? Ez duzu nahikoa? Itxaron, gehiago ekarriko dizut. Jan egin du. Tori. Barraskilo bat. Jan egin duzu, Lambro! Zergatik egin duzu? Ai! Aitona, Lambrok barraskilo bat jandu! Jan egin du barraskilo bat jandu! Aitona, barraskilo bat jandu! Ez da harritzekoa. Izugarri gustatzen zaizkio. Pitxin bakarrik dago! Ez duzu pitxin jan, Lambro, arren! Aitona! Etxetxo hobea egin behar diozu pitxini entzun! Ez dut uste txoriak kaiola behar duenik, Heidi. Baina Lambrok orduan, Lambrok zer? jan egingo du. Ez du jango. Zaudela sai, Heidi. Baina... Ez zara oso eroso egongo, baina lasai pitxin, Lambrok ez zaitu aurkituko. Zizare gehiago ekarriko dizkizut. Pitxin! Ai!
Ai, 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 ai. Lambro, etzazuian, etzazuian. Pitxin, geldi. Ai. Iskaliko da. Jan egin duzu! Lambro! Gaizto, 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 oso gaiztoa zara! Pitxin! Pitxin! Lambro! Ez da Lambro izan, ezin da eskaileratik igo? Lambro! Non zaude, Lambro! Lambro! Barkatu! Salbatu egin duzu, pitxin salbatu duzu, ez da Lambro? Zeuk egin duzu, ziur nago, mila esker, Lambro. Barka idazu lehen jotzea, Lambro. Zugan sinetxi behar nuen. Barkatu, Lambro! Heidi konturatu da Lambrok itxura zakarpean bihotz zabal-zabala duela. Orain badaki bat gehiago dela familian, eta etxolan bizi diren guztiak txakurrandi lotiaren babespean daudela. Espero dezagun beraz, gure txori gaixoa zoriontsu eta pozik hasiko dela.ハイジのおかげですっかり元気を取り戻したピッチーはもうじっとしていることができません。そんなピッチーを見ていたハイジは思い切って山へ連れて行くことにしました。山でのピッチーはもう嬉しくて仕方がないように飛び回ります。そんなピッチーを見てハイジもペーターもすっかり楽しくなってしまいました。ところがどうでしょう。ピッチーの頭上に恐ろしい鷹が現れます。ハイジもペーターもすっかり慌ててしまいました。次回は燃えた手紙、お楽しみにね。Dituzu lagunak mendiarte jolasean pozik Bello Heidi eta lagun guztiekin Ipiki, ipi-japa Gure laguntxoak badoaz Hurrengo atalean Bertan izango dira zure ondoan Diola bat, diola bat, diola bat,